Boa garagardoa, Euskal Herrian zabalduko den, laster zabalduko den garagardo berri bat da, garagardo naturala eta era artisauean egindakoa. Horrek esan nahi du azken finean pasteurizatu barik egiten dela, modu tradizionalean egiten dela, aditibo eta gehigarririk gabe egiten dena, eta azken finean ba, inguru girorako eta osasunerako ba, eragin negatibo gutxiago daukan garagardo bat. Lehendabizi merkaturatuko duguna izango da garagardo horizka bat, freskagarri bat, pilsen motakoa, eta ba, purbete, ohiko kupeletan banatuko duguna, tabernetan, txosnetan, eta herri eta auzo ezberdinetan ba, salgai egongo dena. Lehen gaia ekuko du Euskal Herrikoa, ez zuzen ere bueno, Nafarroati gehiengoa, eta gainera Euskal Herrian egine izango da. Eh? Bizkaiko fabrika baten, guk intentzioa duguna abendu partean fabrikaia bertan martxan jartzeko eta produktua berabe abenduaren amaierarako kalean izateko. 7 gazte ekintzaile gara, bere momentuan hasi ginena garagardoarekin hartu emanean eta garagardo ekoizpen txikian. Beti da ni gustatu zaigulako garagardoa eta baita ere, ba bueno, bagenuelako buruan halako proiektu bat egikaritzea, ez? Taldean dauzkagu, ba bueno, arlo ezberdinetako gazteak, daude ingenieritza kimikoko doktoreak, daude gizarte zientzietako eta ingurugiro zientzietako ikerlariak eta baita ere enpresa kudeaketan eta enpresa sortzeko kudeaketa hortan adituak. Proiektuan dagoeneko 100 herritar, elkarte, tabernari eta konpartza baino gehiago parte hartu dute, hau da, finantziazioan modu ezberdinetan parte hartu dute, eta denen artean proiektua bera bueno, gorpuzten ari gara, eta etorkizunen ere ba, eurekin batera elkarlanean arituko gara. Udan zehar dastaketa ezberdinak antolatu ditugu, ba, Santutxuko jaietan izan da, eta bestea aste nagusirako prestatzen ari garena, abuztuaren 20an, asteazkena, Euskal Gunean, Lurra Egunaren baitan, 12etatik aurrera, ba, presti izango dugu, gure lekutxoa izango dugu, bertako gainontzeko nekazariekin batera, ba, gure produktuak ba, jendearekin frogatzeko eta euren iritzia jasotzeko. Hortaz, ba, animatzen dugu jende guztia bueno, ba, etortzera eta gurekin batera boa garagardoa frogatu eta ba, donan artean eraikitzera proiektua.